taldeko lankidea baita ere, eta hemen hainbat jende ja lan taldeen ebilitakoa eta ja ezagune dana. Azteko, nik bintzat, nasionalki doktetik ikastetxe bezala, zorion du gaurko unen marko bat, lehenengo aldiz, euskeraz nahiko azkar eskuartzen dakiulako. Euskeraz bizigianok, euskeraz lan ite deunok, askotan hasia lanen hainbat markokin, eta gero itzuli bat benokuk itzuli, eta bere igual sortu egin marko, edo ez bat sortu. Orduan, nik eskertzet pilo bat, horatu zirramintea bat eskuartzen eukitzea, bai? Orduan, jartzuet hemen pixka bueno, Twitterren jarraitzeko gure traola, da Discompo.org THI, gehi ikastetxe bat jasi gehana markunekin lanen. Iazko lanbidezik eta saliordetzako proiektu deialdin aurkeztu genuen gure proiektue, eta onartu izan zen, eta horrekin hasi gea. Orduan, gauza asko lehen, ba, izkunik izan ditunak, adibidez, ba, autobalazio erremintak, eta bar, eta bar, ba, gugainekin eskuartzen ez dakeu, nugu hasin gea. Orduan, ikusiko zuen pixkat, kutsura bera, zertan ari. Bale? Bueno. Azteko, zertako lako marko bat, zertako importantea da, zenik marko bat, ikastetxe bat arrastratzea, marko bat erabiltzea, beste gabe, ba krudela tarena da, ez? Horako xiretza baten, orduan, beste gabe hemen jarri zuet ikusteko Horizon Reposek, ba ikuste ditun datorkizkeun tendentzi, eta pistazo bat emati bali maio, zer datorren, ba bildur gare da, bildur pixka ematu, ez? Ikuste zuen adibidez hemen teknologi garapenetan, ba, korto plazo jartzu hemen, ba, Brain Your Own Device-a aplikatuko ala ikastetxetan egitziten, goi mailako ikastetxetan, bai? Analitikaz, aprendizaje, learning analytics, olako zentziak, edo, errealitatea aregotu, errealitatea virtuala, hainbat teknologia badatuzte, eta rapatu ingo gaitu. Hor ikuste zuek, konsumitzeko teknologia daten dronak, gero baita ere robotika, teknologia eramangarri, internet de las cosas. Dauk zuek, kategorizatuta gauz pilo bat, orduan, hau, badator piula ikusi, ba, zeo beto igual, ba, ikastetxea osozoik, hemen aipatu itezuen bezala, ba, ikastetxea osozoik prestatzea, hortako mintzat giten jartzea. Bai, elbure hoixe da. Orduan, egitak gauza asko esango ditutenak, lehen esan ditezuela zuen, hainbaten aipatu itezuen, egual nivaino asko zo beto, eta, bueno, liak azkera tokatu zaiten, ba, karga hori beti izatea. Historia ez da gaur hasten, guk ikastetxe bezala bai sistematizatzen hasi ginela ikaten erabilpena, o gaitasun digitalen sustaketa, edo informazioaren segurtasune, ba guain dela ez dakiz ematu. 2008 urtena adibidez, hasi ginen iso 27.000 batekin. Gara informazioaren segurtasuneko kudeaketa sistema bat. Bai, horrekin den hasi ginen, eta hor bazan apartadu bat, bere garaien 2008 hasi ginen, iso horrekin, bazan apartadu bat, personala eta prestakuntza ipatzezana. Bai, jasi ginen gaitasun digitalak lantzen, denago de bai ikastetxen beste modu batea, baina bai gaitasun digitalakin. Gero baita ere, bueno, guk zure ikastetxa, lanbidezik eta ikastetxe bat danez, da lanbidezik eta saliordetzakoa, ez da hizkuntza saliordetzakoa. Orduan, guk bai erabiltze genula ikastetxeko IKT ereduen, baina erabiltze genuen gida partikular bezala guk ikastetxeako. Makina lanin genuen baita ere, basantekin lasarten berretzegunen, ba, marko hau definitzen. Hasiera honetan, lehen Iñakik aipatu duen bezala, marko honek bost esparru zituen. Gaitasun digitalena aipatzen, oi, gaitasunena aipatzen zen. Gero, kendura zintziuen, guatzen ez, hiru esparrukin bakarrik gehiatu ginen. Baina, seitze genuen, jarretze genuen baita ere, gaitasunen lana eskola ikastetxen iten. Eta gero baita ere Iñakik aipatu duk, gau, denai aipatu, gau, baina, beste modelo bat erabile egun izan zen, Future Classroom, eta hau, hainbat taldetan erabile genuen, nun bazion baita hemen heldutasun eredu bat, eta heldutasun eredu honen barrun, zutabe batzutan azaltzen ja ikaslearen rola, nolako izan behar zuen bost mailatan, azaltzen irakaslearen rola, nolako izan behar zuen bost mailatan, azaltzen baita ere azpiegituran nola izan behar zen ikastetxe bat bost mailatan, eta ebaluazioa behar, lehen norbaitek ez dakizenek aipatu duen ebaluazio parez pareko ebaluazioak, ebaluazioa, ez dakiz ebaluazio motak, baina ja ereduetan, ja markatzea ebaluazioa adibidez iten hori nola lan du. Zer guk ikastetxean edo marko behar Discompo.org bere burue izendatzen bezala, da metamarko bat, markoen marko bat. Orduan, askotan lan asko dazke bil da, marko horrek dauzke hainbat deskriptore, eta deskriptorek betetzen mailean guk erabiltzeiteu, bestelako markotan indako lanak. Bai?
ze bitxikon porreje, gero ikusiko duen bezala, deskriptore dauzke, esatu bai zuzen, nola inarri gau, ze, bueno, iso eta zazpi milak ez du, esatu ez dut inarri, esatu beti zer, nolako tasunek gero bakitzen esku gertzen, orduan ikustea bat pixkat, gaitasun digitalakin, ba, lanen hasitak ere da, bai? Gauren erabiltzeiten markok, bueno, aztu gara baita ere, ba, teknikako ikate taldetik ez, sortu genituen bai ikate sustatzaileentzako gaitasun digitalan, zagaitasun digitala zarrera da, irakasleenak eta ikasleenak. Baina hor, prozesu hortan haik ginera, topatu ginen, handak ginda ikanozen guazen ezin genuen bilera baten Eibarren, eta nun ikusi genuen bat ditxkomp markoa, ba hor zehola, hor du nutzik egiten gure lanuek, eta hasi ginen ditxkomp mark horrekin. Gaur endazkeu begie jarta dut pixkat ditxkomp 2.0, baina faltada, azkenengo, zelera esan duen bezala dizkunik, ustarrenen atoka bigarren aktualizazioa, eta erabiltze den autogalazio herramienta da ikanosena. Baina, karo, gertatzen duna da, ikanosena herramienta ez dakit produzio, baina oso txukun da, ez du galdetzen gaitasuneko mailan arabera, ititu galdera pilo bat eta gero deduzitzeu, inferitzeu, zen mailatan, no. Gertatzen duna buri guain ikastetxe bezala, eta jak han aprobetsatuko jak hemen zauden, gustatuko dut egitela ikanoseko autodiagnostiko, eta taldeko diagnostiko jasotzeko beti irikitatea. Zer, aurten indeu proba, lehenengo aldiz, beko hortan ikusten zuen, irakasleentzako, indet, nik sortutako autoebaluazio herramienta baten bidez, eta irakasleek jarritu zuzenen markoko literalak. Eta irakasle beak bildurtu ingeak. Hau da, nola dauden literalak idatzita, ikasi ez dugu ulertzen. Orduan, ezin dugu lako zerbaitin ikaslekin. Hortako nire dut zetik, ikanos herramienta oso egoki dela, eta bati bat, eukiko garuke almena taldeko emaitzak jasotzeko. Gero ikustezue baita hemen, irakasleen gaitasun digitaletan, bati erabiltze duela, ditzkonpen eriar ditualen dipspunik esan du baita ere, Extremadurako portfolioa. Oso txukune da, oso txukune da. Zedauzke gaitasune, kompaita bat gaitasune, eta boskarren dimensioan, fijatzen bali mazate, jartzu aplikabilidad nire ambito edukatibo. Eta jartzizu bat dibide pilo bat nola aplikatu gaitasunoek, gela, irakaslekin. Oso, nik uste jarraitu beharreko dokumentua dela. Zer, ditzkop da, goiko markoi da erritarrentzako indako marko bat. Ez da ikaslentzako edo irakaslentzako. Eta beste bai gaudia irakaslentzako egokituta. Nintzen oso txukune da. Eta gero erabiltzen dut beste marko bat, bez hau xe dut, ditxkom horregin, hauten hasi geha. Eta lehen, hau ez dut, azalduko, zeia batzuk azaldu zuia zertaz usatua dauz, baina zazki aztergai, amabos aztergai eta zerkatuta, eta denea iruita balau deskriptore daude, bai? Eta horretik jartzen dara metamarko bat zen, markoz osatuta dau, eta ni posible deskriptore bakuitze, beste markoa den oinarrituta lanetia. Bai? Eta horrek, albidetze gu, guain arte indako lanak ez alperri galtzea. Adibidez, banik iso hogeita zazpi milakin, hogeita batekin, hogeita zazpi milakin, bali mauket erabiltzaileen gira, edo erabilpen egokienen gira sortuta, noski, hemen erabiltzeko gauze behar. Nezeko alkarrik lanen, bai? Orduan, ez da horren esan du selfies, onora ez izan eman dibizpunik, selfies, ez da gu zea hori, orduan, gure sak, hau da, autoebaluazio herramienta, beak berea sortu bitartzen, gure azken berinetena da, deskriptore jarri, ikusi ikastetxea ze goratan dau, ikusi ze proposatzen zeu erkuntza dan, eta gero nintzako okerrena, gero okerrena, ez hoena, atorrena. Aizei tateatzen diagnostikoa autoebaluazio egiten egin zeneran, aizei tateatzen lanak beste urkuntzak. Hala, da increíble, bai, zei, atertzeskik lanak, bai, ikate sustatzaien zak, noski. Hago, ikate pedago, ikate sustatzaien esan dako, balein inakik egipatu bezala, ikate pedago, nienez ikastetxeko ikate sustatzaien, eta pedago, ba. Orduan, ikate sustatzaien zako lan ateatzea, irakasleen zako lan ateatzea, zuzendaritzan zako, ikastetxeko zuzendaritzan zako lan ateatzea, bai? Bueno, nire erabiltzen, nik nire hausen arte eta botako izbet, gero bakuntzek hartzeko hartzuna. Eta azken nik entzako bai teknika edo administratzeko lanbide ziketa saio dertzen zako lan arteatzea. Agustin. Nik ala ikusteko, bale? Ordo. Kooperatibo, ez da?
Orduan, hau definizio bezala jarri dugu proiektu honta, ba helburu orokorra zela, proiektu hau bueno, pixka bere gestioa mertxean oso kintenikako mertxean oso kintenikako dugu, helburu orokorra izango litzeke da nik uste zuena. Proiektu honen helburua ikastetxe arro digitalari begira zuzen kokatzea da. Bai? Dizkon ORG markoaren jarraibideak aintzat hartuz. Eta datosten erronkan berdin aurrean, besteak beste, guzti zuen, industria 4.0, o biztaratzen teknologiak ez, ba, erretzatea nagoetua, erretzatea virtuala, o dana dala, Maker Spaceak edo errobotika besteak beste, ba, ikastetxe digitalki gaita prestizateko, gure da bizi osoa, biden jartzea da, bai, zertarako importantea da, zebeste gabe markoa jartzea, ba ez. Eta jarretu harreko pauso, ba, baina egin autobalazioa egiten, eta autobalazioa bukatzean egin, ba, baina dena da, ba, markoko azterrai banaketa ikastetxeko eragilean atzen. Eragileen ezako dira norrak, die irakasleek, die kalitatea gura dune, eta zuzendaria, zuzendaritza ikate sustatzailea, eskari kundatzailea ikastetzen dauden desberdinen artean. Orduan, eragile dutako bakuitzek azter gaiko deskriptoren autaketain, eta inberkuna da, markonek alaxea bidetzeolako implementazio plapak, edo beste da, politika bat zehaztu. Bai? Eta azkenik, politika hori, o implementazio plan hori, ba, ejekutatu dakoa. Bai? Orduan, hau da, pixka proiektukoa, eta erakutsuko izuet, zeakin autoebalazioekin ba zei zaiten ateatzen, eta idarera osnarketa, eh? Ba, ez da beki egi inokin partekat, bale, nerea da, ez dugu baino, osnarketa, bale? Horrean, bale. Orduan, lehenengo egin guztizu, lehenengo azter gaien azaltzeala lidergoa eta gobernantza, bai? Eta hemen, bati bat, da, igual zuetik altuak nizuke zeinen lan ezan bako lukien hau, zez, erantzun ez zueke eurriko zen, enke? Baina, lehenengo deskriptoren jartzea dena inisioa, eta zartze bat emazai, ikastiko misioetan ikuspegin aldaketa gaitasun digitalen garantzia entzat hartuta, evidentemente, ikastetek lan egin behar du, misioen eta ikuspegin jarri behar du, elburu hori, tarten. Eta guen ez dake guen nola garte. Egal, zultilego zerbait ikustea, baina igual jarri beharko litzeke zehatzago. Bai, beste alde batetik ikustea adibidez, bai, irugarren deskriptorean, deskriptorean ikustea plan estrategikoa. Bai, orduan, ikastetxeko plan estrategiko, lehenen aipatu, horretak izan ere aipatu duzietako bat ikustet, plan estrategiko barrun txertatu gardia. Bai, buru orokorrak, bai, nolazkin ikastetxen, buru orokorrak, bai, zementezke, ba, gabezi dituzten ikasleen ez dakizea, hor txertatu behitu nik gaitasun eta espezifikoki baita ere gaitasun digitalen lanketa baita ere ikastetxeko plan estrategikon jarri behar da. Babes bat emateko. Eta nire asko guztatzeit beste ezea horrengo esaldi hori zebalila. Bat ikusten ari ez, baita ere teknologia digitalak ezkuntza realitzari guztu etengabeko ikerketa bermatzea. Oda, ikerketa beha ikastetxe bermatzea, saiak erakitea. Demora, entzuko mira, salperri batzea balen importantea da. Zer ez dela ez dakiu teknologiatek balio guztu balio. Bale? Orduan, bera, zazpigarren alipa, bale? Gaitasun digitalak implementatzen ikasari saritak izgarriak errekonozimenduen. Gauz da, lapalmadita, ematea, esun du dau, baina errekonozimendu baita nola gozatu. Eta baita izan diteke baita ere bestu moduan ikastetxei behin izgarrik ematea. Ez, personai, marko esateu personai. Nik esatez baita ere ikastetxei, zertik enez. Dero gaude sare batez, eskola publiko eta eskola publiko. Orduan, posible da, administrazioak baita ere izgarrik ematea, gaitasun digitalak lantzitun ikastetxei. Zer gehiago, beste bat izango litzeke, irakaskuntza eta ikaskuntza. Orduan, hemen bai aipatzen ari adibidez, 22-ak, 23-ak, irakasleen rol berriak eta ikasleen rol berriak. Aurren, ikabaitare garratu genuen Future Classroom-eko marko hortan. Baina ikusten zuen bezala adibidez ikasleen rol berrin, ba, guk bultzatu behitu eredu berri hori, flipped classrooma, portfolio digitalak, simulazio, serious gamesak, kodifikazio ingurunek, sormen, espazio, sortuz, hola jasoko eguk aldideatu, hau da, errestu behar diula noin ikaslei. Irakaslea baita ere ikustezue, errastatzaile, esan barret errastatzaile. Errastatzaile gisa lan... Hau baitera importantea da, garapen profesionala, ez? Ba, langileen etengabeko garapena, nik hemen bati bat zehengo duke, du haikeat itxkon markon arabera, hau da, ezin da, eman prestakuntza, aipatitezuen prestakuntzako zaguztik, matize guztikin erabat adosun hau, eta prestakuntzak ez zarretako balio ez dakitzen saio. Baina bai eki behar gala, marko notor bat zakiteko nuna egin zehian prestatzen. Betela beti inziditze dut, gaitasun mota baten. Egoal uste ditu beste gaitasun batzuk, ba beste alde batea. Eta prestakuntza aukerak baita ere ikastetxeko eragin guztiri.
askotan zentratzen gaitu irakasetan bakarrik, eta badaude idazkaritzako eta atezaintzako, eta bat lan giren nuk ez ditugor esforzoik eredu ire. Eta bati bat eredu zabalak erabiliz, ba, praktika honak sustatzen ikastetzen arte, ba, zara, oso praktika hori izango ditzeke. Bat, ja, hori tabratzi garren garrina, ba, hori ikuste lantzeko bai badala, lehenen analizmoza, ez du bezarrete, gaur hori ikasek, hainbat ikastaro bere prestakuntza ez da bakarrik gela nebatuna. Ikaskuntza ez formala, ikaskuntza informala. Bai, ordu nola kalifika, nola rekonozitu bere zehaldera. Ordena datu datu piloa, azkeo bere prestakuntza dako. Lan hildo importante bada. Gero marko nek baita esatuna da, komparatiba bat inbiar dela, ikastetxea beste ikastetxeko. Nik uste, alde horretatik gen, teknikako lan hildo bat izateazekela baita ere, ikastetxe desberdinen lehen Iñakik aipatu du kiniela, adibidez gaitasun digitaleko bat, kiniela bat aplikatzea ikastetxe bat, ikastetxeak minimo zein izan behar duen. Digitalki gai izateko. Zazkeok eskriptore, eta eskriptoretatik batzuk aukeratzea, eta esatea, zu bai, ba, hau betetzen dut, minimo batzuk aukeratzea, ez leoke gaizki. Hemen ikusten bezala, bueno, bai, ba, Iñakik makina bueno, hasten ditu makina jarduna digital bazkeula gure gela ikastetxe lantzeko, hortan aigea, eta poliki zei, eta haze presioa? Ja, urte nori gotza izango zala, baina. Urte urte nori. Elkarra eta nero nerborkina, baina dala oso tarea importantea, online presentzie de bai. Bueno, aurkezpenak pentsatzet koldo, gehoztak egitea jarri nahi honen barruan aurkezpenak horra goien. Gero, kompartituko ditu da. Hoxe. Hoxe komentatuko. Vale, vale. Eta... Pues es... Bueno, eskriptore gehiago, hainez kartzen, eta netzako lan batzu baita igual, importante izango litzeke, kepa, ditzkon 2.0 baita ere euskeraz lehen bailen, Niretako lan erpiritzu... Ekan, erpiritzea, eskuartien erpiritzea, eta bai, nero aipatetena, kiniela, ez da, ikastetxe arteen komparatiba ina dizateko, ditzkon ORG-ko komparatiba izatea. Eta bukatzeko baita ere, balera aipatu izuten bezala, balik eskertzez, egin aro digitalen gure ikastetxeko baita ere euskeraz izin nahi dut. Bale?